Une eguzkitsu batean ikastolatik irten eta Aimarren baserrira joan ginen. Aimarren baserria guretzat oso leku berezia da, bertan bizi baitira musikak hasi. Nola kasua izenean, leku eder baten bila hasi ziren da, baserri ederraketara etorri ziren bidean. Begira, Fabioa! Bai, Galatea zikina dagoen, ezta? Eta begira, bidea guztia doan dagoen errekatxora doa. Egia, errekan arraken kahatzak bizitxautan bertan dinoni batzuntza zure edateko iturriara. Ezin da naziorazun txiki. Ez dagoako bide ditxera duzakegu? Nik porto bat dut duzian, eta eran artean txipokia zure errekiatzeko eta eri dut ez? Oso ondo, banatu egin mogat eta denakako bizitxiko dut. Ekibu ezakon naman. Baserrerei batzukun ziozean, aurrera jarraituz Aimarren baserria ikusi duzu. Han dago baserria! Guazen! Juhu! Baserri zugaria da, zelai berde eta handi baten erdian kokatuta dago. Animali landatzen esargola zorritua dago. Bapatean... Egunon, zer modu zaudete? Ondo! Askoak ikustera etorri gara, kontatuko altzen Gainera 2 urte baserriko lanak egiten ari nintzela ia ontzi nuen. Bekatutxoako ziberjaten eman nien eta garbitu ostean los erraldo gelditu ziren. Zu bai pertsona ona eta begala zarela, eskerrak zu bezalako jendea dagoen. Egia esan, erabat eskertu behar diogu baserritarrari pikatutxo hauen bizi.